Zein gozota ederden anaiok elkartu eta denok batera jainko adoratu. Gora bihotzak eta guztiok egin kantu, jainkoak bere eskut salbatuko gaitu. Zein gozota ederden anaiok elkartu eta denok batera jainko adoratu. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin. Zenide maiteok gaur elizan San Agustin eguna ospatzen dugu. Bere bitartekaritza lagundurik, ezka dezaiogun gure jangoikoari lagun gaitzan bera urkitzen. Eta presta ezagun geure bihotza, geure anima, eukaristionetan parte hartu alizeteko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Berri ezazu jauna zeure elizan, Agustin Gotzain Santuari oparo eman zenion espiritua. Espiritu horrek berak beterik, zutaz bakarrik izan gaitezen egarri, zu baitzara egiazko jakinduriaren iturria, eta egizu zu bakarrik bila zaitzagula, zu baitzara goi maisuaren egilea. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta rek bizibeizera, gizalde eta gizaldietan. San Paulo apostoluak Tesalonikarrei egindako bigarren gutunetik. Zenideok, Jesukristo gure jaunaren izenean hau agintzen dizuegu. Alde egin dezazuela zabarkerian bizi diren eta gure irakatziei jarraitzen ez dieten zenideengandik. Ondo dakizuen nola jokatu behar duzuen guk bezala egiteko. Ez ginen zuen artean zabarkerian bizi izan, ez genuen inoren kontura ogia jan. Aitzitik, gau eta egun lanean ekatu ginen, zuetako inorentzat zama ez izatearren. Bagenuen zuen kontura bizitzeko eskubidea, baina lan egin nahi izan genuen zuei jarraibide emateko. Zuekin egon ginenean, arau hau eman genizuen. Lanik egin nahi ez duenak, ez dezala jan. Pake maile den jainkoak eman diezazuela pakea beti eta era guztietan. Jauna zuekin guztiokin. Eta orain nire eskuz agurra. Paulok onera sinatzen dut neure gutun guztiak. Hau da nire idazkera. Jesukristo gure jaunaren grazia zuekin guztiokin. Jaunak esana. Zorionekoa jaunari begirune diona. Zorionekoa jaunari begirune diona. Zoriona jaunari begirune diona, eta haren bideetan dabilena. Zeure lanaren fruitutik duzu jango. Zoriontsu izango zara, eta ongi zaizu joango. Zorionekoa jaunari begirune diona. Ara nola izango den bedenkatua jaunari begirune diona. Bedenka zaitzala jaunak ziondik, goza zaitezela Jerusalemen zorionaz, zure bizitzako egun guztietan. Zorionekoa jaunari begirune diona.
Aleluia, aleluia, aleluia. Kristoren hitza betetzen duenakan, Jainkoaren maitasuna bere betera, iritsi da egiaz. Aleluia, aleluia, aleluia. Hauna zuekin, Jesukristoren Evangelia, San Mateoren liburutik. Aldi hartan honela mintzatu zen Jesus, aizuek lege maisu eta fariseu itxura zaleok, ilobe zurietan antzeko zarete, kanpotik itxura ederrekoak, baina barrotik hile zurrez eta ustelkeriaz beteak. Zuek ere honelakoak zarete, kanpotik zintzoak jendearen aurrean, baina barrutik itxurakeriarik eta gaiztakeriaz beteak. Aizuek, lege maisu eta fariseu itxura zaleok, profeten hilobiak eraikitzen eta gizon zintzuen hilarrak apaintzen dituzue esanez, geure arbazuen egunetan bizi izan bagina ez genukeen parte hartuko haiekin profeten hilketan. Horrela, zeuek aitortzen dezue profetak hil zenituzten ondorengoak zaretela. Bete bada zeuek ere zeuen gurasoen egintza gaiztuen neurria. Jaunak, esana? Eskerra zuri jauna. San Agustin, eguna ospatzen dugu gaurko honetan, laugarren mendeko santua. San Agustin de Hipona bezala ezagutzen dugu, baino etzan Hiponan jaio, baizik eta Tagazten. Gero Hipona bideratu zuen eliza bere gotzain laneta Afrikan. Bosgarrengo mende erdialdean hiltzen. Kristautasuneko lehengo filosofo importanteena. Eta askotan aitu izen ditugu gauza asko berak esandakoaz. Baina gaur bat luzatzen dizuet. Akaso ez da izango gehien aitu duguna, baina berak esandakoa bai. Hauxe zioen. Zoriontasunaren bidea jangoikoarengan dago. Zoriontasunaren bidea jangoikoarengan dago. Horrek laguntzen digu guri gauz bat argi edukitzera. Askotan geure zoriontasuna bilatzen ibiltzen gera. Eta hori zerbait ona da. Eta beharrezkoa, noski baietz. Baina ibiltzen gera zoriontasun hori bilatzen geuretik kanpo. Eta kanpotasun hortan izeten da normalien gauz materialak. Gauzak edukitzea. Gauzak edukitzea eta asko edukitzea eta garestiak edukitzea ulertzen dugu askotan geure zoriontasuna hor dagoela. Edo esperientzi berriak egitea. Edo diru asko edukitzea. Eta Agustinek esaten digu hori ez dela bidea. Zoriontasunaren bidea geure barruan dagoela. Jangoikoa gugan bai dago. Bataiatu ginenean, Espiritu Santuak geure gorputza tenplu egin zigun. Eta tenplu baten Espiritu Santua dago. Geuregan bera dago. Beraz, gaurko egun honetan ikasi dezakegu edo atera dezakegu
geure zoriontasuna geure barruan dugula. Kanpoko gauzak, gauz materialak laguntzen duten noski baietz. Eta kontrako esaten baldin badugu gaizki goaz. Jateko, etxe bat behar dugu, eta horiek danak laguntzen dute. Lan bat behar dugu, baina horrez dago. Finkatu dezagula geure begirada, ondo, eta bila dezagula. Geure zoriontasuna, azken finean geure osotasuna, geure barruan, Jaungoikoarengan. Jesucristo, hoy celebramos el día de San Agustín de Hipona, un gran obispo que no nació en Hipona, sino que ejerció su ministerio como obispo en Hipona, en África, sino que nació en Tagaste a finales del siglo IV y murió a mediados del siglo V. Conocemos muchas expresiones que él nos ha dejado. Una de las expresiones que él nos ha dejado y se escucha mucho, y sobre todo en el coro, el que canta reza dos veces. El que canta reza dos veces. Eso lo dijo San Agustín y seguro que es así. Pero yo os traigo otra frase importante, pero no tan conocida, que él también la transmitió a sus seguidores, que decía: el camino de la felicidad está en Dios. Y eso nos hace entrever, eso nos hace sacar a conclusión de que nuestra felicidad muchas veces la confundimos con tener muchas cosas. Nos da igual qué, pero tener un montón de casas, todas las posibles. Cuantas más, mejor. Tener un montón de dinero. ¿Para gastar en qué? No sé, tenerlo. Tener el mejor coche, tener un montón de cosas. Y pensamos que estamos ahí, que nuestra felicidad se juega en eso. Y estamos equivocados, ¿no? Porque San Agustín diría: nuestra felicidad está en Dios. Y Dios lo encontramos, claro que en la Eucaristía, pero lo encontramos en nosotros, que somos templos del Espíritu Santo por el bautismo. Ahí habita Dios. Y ahí es en donde tenemos la felicidad y, por consecuencia de esa felicidad, la plenitud de vida. Es verdad que algo material nos puede dar una felicidad, pero material, con un apellido, felicidad material, que si me lo quitan ya no existe esa felicidad. Pero la felicidad de vida es otra cosa, es la que habla San Agustín, el tener el sentido de la vida. ¿Para qué he venido? Y el quien sabe de dónde viene y para dónde viene, el quien sabe de dónde viene y para dónde va, tiene más de la mitad del recorrido de la vida hecho. Pues hoy le pedimos al Señor que tengamos claro que nuestra plenitud está en Él y que Él nos ayude a encontrarlo dentro de nosotros, a encontrarlo en esos huecos que no nos atrevemos a presentarle, para que Él los ilumine y nos conozcamos, y por ese conocimiento pleno que tengamos de nosotros, ahí nos encontremos con Él. Agustin santuaren oroipena egitean, zuzen dezaizkigun jangoikoari eskariak Jesusen izenean.
Postu dadila beti Kristau elkartea santuak bezalako zenideak izateaz, eta saiatu eguneroko jardueretan haien zuzentasuna eta zintzotasuna ikasten, eska dezaiegun jaunari. Kristau familiak elkar maitasunean eta batasunean oinarriturik izan daitezela etxeko eliz elkarte, eta bokaziodunek zorleku, eska dezaiegun jaunari. Gaixoaldi naiz atxekabe aldi luze fede, eta pazientzia handiz daramatenek, bizitzako nahigaben erdian jangoikoarekiko konfiantza galtzen ez dutenek, bizi dezatela jangoikoa berekin izatearen posa, eska dezaiegun jaunari. Jainkoaren herriko kide garen bataiatuok, orduan emandako hitza beti gogoan izanik, zaila gaitezela Kristoren antzeko gizaki berri izaten, eska dezaiegun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Lurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu dugu orain ekarri zugun hogi hau, lurra indarrak eta gizak ere lanak sortua. Hau, xengo zaigu, betiko zorionaren hogi. Bedeinkatu azu jauna, orain eta beti. Bedeinkatu azu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau. Matxo indarrak eta gizak ere lanak sortua. Hau, xengo zaigu, betiko zorionaren edari. Bedeinkatu azu jauna, orain eta beti. Nideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jainkoa irezteko eta gizakia salbatzeko. Onartu jauna, geure doai hauek, horien bidez harreman miragarriak dituzugu zurekin. Egizu zeuk emandakoak eskainiz, izan dezagula zu zeu hartzeko grazia. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. gora bihotzak, Jauna zuzkatu. eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri. Nonai eta beti guk zuri eskerrak matea jauna eta guzti santu jainkoal guztidun beti erekorri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zeure santuen fede itormena ederraz, indarra berria ematen diozu beti zeure elizari. Eta argiro erakusten guri zeure maitasuna. Zure salbamen asmoak gugan bete dadin, santuen jarraibide ederrak eragiten digu, eta haien otoitzak laguntzen. Horregatik, guk ere, aingero eta santu guztiekin batean, gorezen zaitugu jauna, pos betean kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Osana, Osana, Osana zeroko hienetan. Zeru lurrak beterik dauzka zure diztirak. Osana, Osana, Osana zeroko hienetan. Bedenkatua jaunaren izenean datorrena. Osana, Osana, Osana zeroko hienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren itorri. Egitzazu bada santo garduek zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak manez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik.
hau nire gorputza da eta, zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire, oregarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Eta piztu zela, zubera Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak emanez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur oroitzen ditugun, Alicia eta Mariano, Garaizabal Azkue zendian hildako zenide guztiek, Jose Ramon Apaiza, Txomin, Arantxa eta Jesus, eta Jose Kareaga. Hildako guztiak ere. Harritzazu zeure aurpegeren argitan. Errukizakizki guarrengo guztiok betiko bizia eritxe ezagon, jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gurtzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zure jainkoa ital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizalde eta gizalde guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta zezagun. Gure aita, zeru eta zerara, santo izan bedi zure izena, etor bedi zure reinoa, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaigo zura, egunotako ogia. Barkatu gure zorra, guk ere gure zorgunei, barkatzen diregu nezkero. Ez gaitzazutziten taldidan erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pake agurogunotan. Zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan zendo. Betiko zorenaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorreko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoloi pakea uzten dizuet neure pakea ematen. Begira zure lizaren txinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu lizari pakea. Eman batasuna, errege bizi behizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaiozue alkarri pakea. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua,
emaiguzu bakea. Hemen jangoikoaren bildotxa. Una munduko pekatuak entzen duena. Zoriontxua jaunaren maira deituak. Jauna, iez nahi, senyor, zure etxean zartzeko, baina ezazuz bat, eta zazuz. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zu zara gure bide eta gure bizi. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zara gure bide eta gure bizi. Zu zara jauna zu gure hartzain eta gu zure hartalde. Nora ezean ibiltzen gara, ardi gaixo zu gabe. Nora ezean ibiltzen gara, ardi gaixo zu gabe. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zu zara gure bide eta gure bizi. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zu zara gure bide eta gure bizi. Zuk ezagutzen gaituzu denok, zu zara gure hartzainor. Zure ondoan elkar maitatu, gaitezela beti egon. Zure ondoan elkar maitatu, gaitezela beti egon. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zu zara gure bide eta gure bizi. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zu zara gure bide eta gure bizi. Egin dezagun otoitz. Zeure semearen mailan parte hartzeak egin gaitzala santu jauna, Kristoren gorputzeko atal izanik sakramentuz hartu dugunura bera egin gaitezen. Errege bizi beizera gizaldi eta gizaldietan, jauna zuekin, eta bedeinkatzitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean. Zeru eta guztua zurekin posturik, kantari daude bihotza zuturik. Agur, Maria.
ia sortu zinean errugabekoa. Santidade guztiak apaindutakoa. Eskerrik asko, etorri zaten guztioi, zaindu zaitezte, eta jaune lagun, etzi elkar ikusten dugu arratzalde, eta gaun bat izan dezazuela.